Denboraldi oso polita izan dela, pentsatzen dut, gure helburu printzipala lehenengo taldearen eta Harrobiaren elkartasuna sustatzea izan da, eta uste dut lortu dugula, eta ondo lortu dugula. Eta gainera Asobalen jolasten duten gazteak erakutsi duten mailarekin, azkenean erreferentzi eta ispilu bat da gure Harrobiarentzat, eta uste dut gure lana ondo egin dugula eta helburua lortu dugula. Harrobiarentzat oso garaipen onak izan dira, oso denboraldi onak garaipen handiekin, infantil mutietan lehenengo aldiz historian sektore batean sartu dira, juvenil neskak ere lehenengo aldiz historian sektore batean sartu dira eta Open Cupa irabazi dute, kadete mutilak Open Cupa irabazi eta Errege Kopako laugarren postua lortu dute, oso partido polit batean Ademarren aurka, eta gure juvenil mutiezko taldea denboraldi bukaeran Asobal Kopako finalean egon dire, Bartzelonan aurka. Eta uste dut denboraldi oso polita izan dela, baina badago beste talde bat, mentzio txiki bat behar dutela gure kadeten esken taldea dela. Beraiek denboraldi oso zaila izan dute, infantilekin jolasten egon dira, eta oso ondo ibili dira eta oso ondo konpetitu dute. Orduan beraiek ere mentzio txiki bat behar dute. Naiz eta garaipen onak izan taldeak, esan dezakegu ere gure gaztiak oso lan ona egin dutela urtean zehar eta beren rekonpensa lortu dutela. Bai Unai Barreto infantileko Espainiako selekzioarekin joan da, Eider Tapia juvenilekin, orain Diego Viles joeten da fojeak prestatzera, eta esan gure Asobal taldeko 5 gazteak joeten direla orain Espainiako selekzioarekin. Hasieran esan dudan bezala, oso proiektu polita da eta aurten ikusi dugu hartalekun, Asobalen dauden gazteak ispilu dira gure Harrobiko gazteentzat. Eta hori azken finean da gure helburua, ahal dugun eta gazteen gehien ateratzea Asobalen jolasteko, Asobalen edo Liga Gerrerasi Berdolan, berdin zaigu. Orduan pixkat hori da gure helburua eta uste dugu oso ondo hasi garela lan egiten eta espero dugu horrela jarraitzea.